taste the air so close to where we swim with. Ay, película honengatik ez dut Madrilen lagunik galdu bat ere, ez. Nire lagunek nire erabakiak errespetatzen dituzte. Hau da, beraiek ez dute zalantzan jartzen bere nire beste lagunak moralki onartu behar duten ala ez. Espero Marien lan egiten jarraitzea. Bai, ona etorri, bueltatu naiz Goenkalen lan egitera eta oso pozik nago. Euskara pixka bat hobetzen dudan, liberean. Eta, bueno, batez ere, ona bueltatzea baita ere, bueno, esan behar dut, orain Asier espetxeratuta dagoela. Eta, bueno, Asierren adiskidetasuna oso garrantzitsua izan dela niretzat. Madriletik hemen gertatzen diren gauzak beste ikuspuntu batetik ikusteko edo ulertzeko. Eta ni Madrilen jarraituko dut bizitzen, seguraski. Horregatik egin dugu pelikula hau, ez? Madrilen ea errezago den honetaz hitz egitea.